Tu costo, comerá que
Vale, beste versioi bat joko dugu, Anariren versioi bat. Hola, aloluk. Anari, ez Anari. Vale, urrengo abestia gurea da ere. Piskata laiago edo, behintzat.
Bai, igual baina. Ja. Bai. Ja. Bai. Es que, o sea, pasean aster arte honekin jotzen genuen, nola, eta San Pilarik esekalako gitarra. Hori da. Arrezi.
Vale, hau da berriro pizkat. Horrela. Bueno, osasun mentalari buruz hitz egiten du.
Bueno, hau da pixkat zaia, así que ez dakit zelan aterako den. Thank you.
es el punto de partida. Que solo en el nosotros hallaremos la salida. Pues a Mari Arnal. Bueno, hau beste versio bat da, Mari Arnal, ez dakit ezagutzen duzuen. Bueno, pues, da tipa bat oso ondo abesten duela, eta ni saiatuko dut. Katalana da. Hau gazteleraz da. Bueno, hau justo gazteleraz da. Urrekorako ekarriko dugu bat katalanez. Ah, vale, pues bueno, pues la voy a intentar imitar. Thank you.
Vale, ya azkena, Mikel Laboaren bertsio bat. Hasi gara Mikel Laboaren bertsio batekin eta bukatuko bera bertsio batekin. Eskerrik asko benetan arretagatik ere. Nekatuta egongo zaretela, baina oso gustora egon gara. Beste bat azken azken. A ver, hau da... A ver, zehazka kanta bat, Telmo rentzat. Sortu genuela txiki-txikia zenean. Oh, ezen bolita. Gogoratzen dugu. Gogoratzen dugu. Azkari kanta du barik. A ver, del silencio.
Aguantatu du. Ni pentsatzen nuen, orain hasiko da.